Iepa! Egunon! Bardin. Ze moduz? Ondo. Ondo? Konforme en este momento. Konforme? Zure izena? Jose. Jose? Zebria. Zuaitz? Zuaitz. Urte askotako? Bai, bardin. Jazarren eitek hemen pixkat? Bai. Hemen txe? Heldu da oza. Euski edo? Euskia? Bai. Hori bida. Baina? Berua. Berua? Bai. Obe? Ba. Zarrendako bai, gaztintak ez baina zarrendako bai. Berua obe? Azurrak bihuntzeko ta. Abai? Bai. Karakola be, Euri epeladeien kanpo urten dau. Da neuen gorde jendia. Bai? Zara berdin. Berdin? Ostantzin beste munduren zeira. Eta hori iztako meni? Untin ez bentzet. Zenbat urte dauzkazu? Lau eta beratzi. Lau eta behatzi. Oin ze plan daukazu, ze martxa? Oin gozaldu. Gozaldu? Bai, inbitau dau beroi be. Nire bai? Bai, gaudo badau. Nik ez dut jan eserre oin arte. Ba, gozen orduen. Vale. Kaixo! Kaixo! Egunon! Egunte! Iepa! Iepa! Bera zein da? Hau, laguna. Laguna? Bai. Emaztia. Emaztia? Bai. Eta izena? Felisa! Felisa! Ni Zuaitz! Urte askotako? Gerek asko! Arrimote ikuste zaitzuet? Jesarren eitek ezuekin? Bai. Hemen, distantziak inda kendukot, Bai, kendu. Ostras. Jose, zuk ze armusatzen dozu? Ba, horrexek, amalagur, damarren txaurre. 14, damarrin txau? Bai. Goiza! Da gero, hausi erdiainoko, jogurra. Ojo, Sopas! sopas. Ta, Felisa, zuk ze gozaltzen dozu? Jogurbi eta gaietak. Jogurbi eta gaietak. Bai, guztiak jan. Jogurrien busti gaietik eta jan. Arrua. Bisok egunero diferentia jaten dozue? Bai. Baina egunero berdina. Goza bardina. Bakotxa berena. Bakotxak? Berena. Bakotxa berena. Beren klasien. Bale. Nik ere gozaldukot? Bai, hartu. Bai. Hartu. Amarrin txau? Bai. Tranquilo. Amalagur. 14. Bai. Ta, sopak? Sopak. Ta, Felisana? Bi jogur, ta ga? Gaietak. Listo? Listo. Bai. Gozaltzeko prest? Ez, aporraten. Ez? Ez. Errazan biu. Errezau gozaldu horretik? Bai. Bale? Aitxe hori ezagutatasuna zantiko zuzena betorgunatzu horrein egun segundidaran. Jeremonio zu eunien goiza barkatio zu zorra ez txintasin gakotzen baina eta ez ugatxetik hemen. Agur marizara zizkia jona oso berengatik ezara zondra usten artin da benkatu gatu zabaleko fusko. Santa Maria jainkoen ama arreutu esako gueta esan aldo orain da beti gure hitzak orduan hemen. Gloria Patri Filii Spiritus Santo. Ahora y siempre tin sekulo una mengo. Janako noin egila. Una buena josula. Janako ninde eula? Bai. Amen. Amen, Jesus. Ikusi dut errezatzen dozuela, txandaka? Bai. Beti. Beti. Ze santori errezatzen diozu, San Josei, San Antonioi, San Blas, Angelo Gortakuai, Valentin Bertxuai, eta horretxe. Esan dit Josek 89 urte. Bai. Zuk? Zazpi. 87? Bai. Eskonduta elkarrekin zenbat urte? 3 Bai. Eta ze moduz? Ondo. Zelan ezautu zineten? Dantzan. Erromerian dantzan? Boixie. Hoxe, plazan. Elor seguri plazio jotezan dana baten. Deketa. Dantzan. Jose, zuk dantzan itezen du? Dantzan, gatu ez ni. Geratu bez? Baina, ze, suelto? Sueltuen agarra egun danera. Zu, Felisa? Nire garro ongarri. Agarro bakarrik? Bai. Bire harri bau. Gainera, ino tortu mazan, danak indantzen jen. Danekin? Danak, entortzen danaekin. Etortzen zen? Kalabazai bati bez. Kalabazai bati bez? Bati bez. Inori bez? Inori bez. Agarrau. Agarrau. Bire harri bau. Jose, agarrau? Bire harri bau. Jose, zuk beti neska berdinak initezen duen dantza, berakin? Ez. Ez? Nik askoaz. Askoaz? Ba, askoaz, araz, unaz, danaz. Nik erosinaz. Danekin? Bai, gero ba, azkeneko dantzarekin nagoa nahi, laundu genealien, txera. Azkeneko dantzi itezen duen eskieri etxea laundu? Bai, da urrengo domekan ba, beste bat hasi bal. Da urrengo domekan beste bati. Etxe laguntzen? Bai. Baina, zenbati lagundu zenion etxea? Eta lagun neskai. Netot detekin.
Hogeita lau neskai etxe laundu? Ne laundak duak etxera. Zizik gaur gomeka baten bati, horre gomekan beste bati. Joene berriz edata, hanbe beste bati. Joene abadainoa bardin. Hogeita lau arte. Preguntia galderi importantia. Jose, Felizia izan zen azkena? Bai, azkena. Hogeita lau garrena? Bai. Bale. Planto. Planto. Eta gaur arte elkarrekin? Barkalaz beti. Danera. Da. Enamorauta segitzen dugu edo? Oinbo bai, gero eta gehiago. Gero eta gehiago? Bai, hoxe, gero eta gehiago. Gero eta gehiago, zarratu beto. Zarratu beto? Zarratu beto. Ala da? Bai. 100%. 100% enamorado? Bai. Sekretua zein da? Sekretua parkatu bat egoztiei. Parkatu? Bai. Da, ezein, zeuri guztetan txatu bestiei. Azarratzen lantzin baina, Azarratzen zate? Hoxe. Bai? Hoxe, esaten dara. Azarratuta eta aizkiratzea hobi esaten dela. Azarratuta atzera aizkiratzea, arreglatzea, Bai. hobia dela. Bai. Eta gero, barkamen askatzen dizu elkarri o zer? Hoxe, Diego. arkali patxo bat emonda, akabo. Patxo bat eman algarri? Musu bat? Bai, jazta. Patxo bat emonda arleuta. Arrelata. Ja. Fuera. Ba, sei olaxe? Bai. Denbora askoen. Ondi, Zeu bai. epe bardin. Urte askotako zeu poloetxek. Honei, Bai, Zergatik. bardin. Jose eta Felizia ez dira etorri etxetik guri begira ongo dira, agur bat beraiei. Bueno, Jose eta Feliziak gozaldo horretik errezatu iten dute, baina ez santu bati, 6 santuri. 6. Eta gaur egun, hainbeste langabezi eta hainbeste ertekin, ondo iruditzen zait, santuei lana ematea. Hori eskertu behar zaie, Jose eta Feliziari. Da gozaldu zer? Gozaldu, bakoitzak egunero berdina, baina bietan desberdina. Eta nire okurritu zaidan, biek gozaltzen duten guztia jatea. Egun berien. 10 rintxaur, 10 lagur, katiluka da jogur ogisopekin, beste 2 jogur eta gaietak. Hori guztia jatea pentsatu nuen. Gero konturatu nintzen, hori guztia janda kalte iziteko, normala zala 6 santuri errezatzia, hone egiteko. Normala zala. 70 urte elkarrekin, eta maite minduta, enamoraos 100%. 100% gerota gehiago. Hemen bikoteak egongo zelate seguru, da ikusi duzue sekretua zein dan, esan dute argi eta garbi. Zuri egitean nahi iztosuna, besteari ez egin. Elkarri barkatu, eta asarratutakoan, patxo bat eman, musu bat eman, eta arreglauta. Felizia, Jose, etxeti begira ongo zeate, zuekin asarratzea imposiblea da, baina alerenik musu bana bialin nahi dizuet. Gerrik asko.